esta vez. Kaixo, ongi etorriak hitzaldi virtual honetara konektatu zareten guztiok. Gaurko jarduera hau Sant Telmo Museoan ikusgai dagoen Urgulen Magalean izeneko erakusketari lotua dago. Eta erakusketa honetan Donostia hiria irudikatzen dituen estampa bilduma bat daukagu ikusgai, 16. mendetik 19. mendera bitarteko estampak biltzen dituena. Mende hauetan zehar, kontuan izan behar dugu, grabatua irudien difusio masiborako medio bakarra izan zela. Eta, 19. mende bukaeran argazkigintza garatuz joan zen neurrian, grabatuaren erabilera praktiko hau desagertuz joan zela, baina esan disiplina desagertu baizik eta artisten sorkuntza gunean edo geratu zen, eta euren tailerretan eta artiste jarraitu zuten disiplina lantzen, teknika hauek lantzen. Eta, gaurkoan Andere Larrinagak, EHUko artearen historia eta musika saileko irakasleak, grabatu gintza landu duten zenbait euskal artisten inguruan hitz egingo digu. Dituzuen galderak eta bidali ditzakezue Zoomek eskaintzen duen Q&A izeneko bidetik, eta Anderek aurkezpenaren ondoren erantzungo ditu. Beste barik, Andere, zurea da hitza. Mila esker Arkaitz aurkezpenarengatik eta Sant Telmo Museoari gonbidapen honengatik gaur hemen egoteko zuei hitz egiten grabatu landu duten zenbait euskal artisten gainean. Egia esan askatasun handia eman zidaten Sant Telmotik, dakizuenez eta Arkaitzek ondo esplikatu duenez, egon. Justo, ez zuen aldatzen pantaila. Hauxe da Sant Telmok daukan erakusketa, eta bertan, erakusketaren diskurtsoa interesgarriki landuta dago, eta gero nik nire hitzaldiaren hasieran, pixka bat hitzaldia ulertzeko ezinbestekoak diren grabatu tekniken inguruko zenbait orokortasun botako ditut, baina jakin erakusketan amaieraldeko gune batean grabatu teknikak erakusten direla eta grabatuarekin lotutako hainbat material badagoela, bertan ikusgai, beraz interesatzen zaionarentzako erakusketan bertan izango duela kontaktu material horiekin. Eta gainera, egungo lau grabatugile gonbidatu dituzte Sant Telmotik, eta Donostia aitzaki bezala hartuta, eta Paisaia aitzaki bezala hartuta, Mikel Ruiz Pejenaute, Xare Alvarez, Ainiz Etxopitea eta Julen Agirrek egin dituzte artelan batzuk, grabatu batzuk. Helburua zen grabatu sortutako karpetatxo bat sortzea, eta, horietariko bakoitzak grabatu teknika tradizional bat garatzea, artelan propio bat sortzeko erakusketaren harira. Eta azken finean euskal grabatugilei buruz hitz egingo dugunez, aipatu nahi nizuen hori, ikusiko duzue Sant Telmoko materialetan hori dibulgatuta. Aurrena, esplitakatu nahiko nizueke zein izango den saioaren estruktura. Lehenengo eta behin aipatu dizuedana, grabatuaren inguruko xehetasun batzuk, botako ditut batez ere zuek ulertzeko, gero ostera landuko ditugun euskal artistek ze teknika garatu zituzten eta ze zailtasun zituzten teknika horiek. Gero grabatuaren defentsa edo apologia bat egingo dut, ze egia da zenbaitetan artearen historiako diskurtsoak, pixka bat igual alderatuta usten duelako grabatugintza pinturari edo eskulturari edo arkitekturari gailentasuna emateko, eta nik uste hori diskurtsoaren aldetik erratuta dagoela eta errebindikazio bat egin nahi dudala grabatuarenaz, ikusiko duzu ze maisutasun handiz landu duten euskal artistek grabatua.
Gero Euskal Grabatugintza Garaikideari sarrera bat egin nahiko nioke, eta gero gaurkorako aukeratu ditudan zenbait Euskal Grabatzaile aurkeztu nahiko nizkizueke. Zaila izan zait, oso zaila izan zait aukeraketa bat egitea, ze Euskal artista askok landu dute maila handiz grabatua, beraz, asko gelditu zaizkit tinteruan eta honek emango zuken seminario propio bat egiteko honi buruz. Eta gero ondoriotxo batzuk. Beraz, guazen harira lehen bailen. Lehenengo eta behin, xetasun batzuk grabatuaren inguruan. Berez hitza, greziar grafein hitzetik dator, eta idatzi edo marrastu da bere esanaia. Bai? Dino, itxaron, ez dudala partekatu pantalla, egon. Egon. Eta non gaude? A ber. Nola gertatu zaigu hau? Ez zait agertzen Zoomen profila partekatzeko pantalla, barkatu, bili gara prestakuntzetan, eta justo non izan dezaket hau? Aukera partekatzeko pantalla, Zoom, aplikazioa irekiko dut. Oraintxe ikusten da? Bai? Ze suertatu, ze gertatu da, ba? Orain ikusten da? Arkaitz? Bai? Bale, ados. Bueno, bale, hori da, bale. Esaten nizuen idatzi edo marrastu dela bere esanaia, bai? Zertan datza grabatua? Azken finean marrazki bat, inprimaketa bat egitekoa den material batetara pasatzean datza. Eta lan horren zenbait ale lortzeko helburuarekin, hori da grabatuaren helburua. Ez izatea obra bakarra, baizik eta obra anitz sortzea, bai? Plantxa berdinetik. Dudari gabe, bere historiako zenbat garaitan menpekotasun ezberdinak izan ditu, bai? Bata pinturarekiko eta zentzu horretan konparatu izan da asko pinturarekin, eta gero adibidez liburu ilustratuarekiko, bai? Baina importantena da zenbait artistek teknika honekin topatu zutela oso espresio modu egokia eta maila izugarri gorenera eraman dutela grabatugintza, bai? Zenbait sailkapen interesgarri grabatuaren ingurua. Lehenengo eta behin ezberdindu behar dugula grabatugintza originala eta erreproduziozko edo interpretaziozko grabatugintzaren artean, bai? Grabatu originala bada, hain zuzen ere, hori da, beste artelan bat erreproduzitzen ez duena, baizik eta propio sortu dena espreski artista baten burutik, ezta? Eta adibidez hemen txedakazue oso famatua den Rafaelen Villafarnesinako freskoa eta Marc Antonio Raimondi izan zen Rafaelen grabatzailerik onenetarikoa, eta hemen txedakazue nola Marc Antonio Raimondik pasatu egiten zituen Rafaelen irudiak grabatura. Hau izango litzateke erreproduziozko edo interpretaziozko grabatuaren adibide bat, baina gaurko aurkezpenean ikusiko dugu grabatu originalaren adibide asko. Gero, bigarrena da, hementxe daukazuena, desberdindu behar dugu, aplikaziozko grabatuaren artean eta propio irudia berez egiteko egin daiteken grabatugintzaren artean. Aplikaziozko grabatua liburu ilustrazioan, landu egiten da, kartelgintzan, eslibrisetan, krismasetan, merkatal aplikazio ezberdinetan, baina, hemen daukazue adibidez Juan de Etxebarria propio egindako titulurik gabe hau, Aquaforte hau, eta gero adibidez Antonio de Gezalaren exlibris hori, eta izango litzateke aplikatzeko. Exlibrisak ziren, hain zuzen ere liburu bat, bere jabiarei egokitzeko marka pertsonala bezala, adibidez, bai? Informazio erabilgarria grabatugintzari buruz, ezberdindu behar dugu plantxaren artean, material ezberdinatakoa izan daiteke plantxa hori, gero ikusiko dugu, eta plantxan grabatu egiten da inprimatu nahi dena. Gero berez egiten da inprimaketa, eta inprimaketatik sortzen da proba edo estampa, bai? Eta dudari gabe, plantxa beretik aterataka proba ezberdinak dira badaukatela bere, nahi baduzue,
bere ezberdintasuna, bai? Ze tinta kantitatea eta eskuz egindako inprimaketek ezin dute bermatu, danak berdinak izatea, eta horregatik proba bakaitzak badauka balio original bat, bai? Naiz eta izan artelan berdinaren nahi baduzue biderkaketa bat, bakoitzak badauka bere balore originala, bai? Eta gero, dudari gabe, horregatik grabatugileak identifikatu egiten ditu, proba edo estampa danak, normaleaz hori arkatze sinatu ditzazke, edo data jartzen die, eta zatiki baten bitartez adierazten da proba horren ordena totalarekiko. Lehenengoa den, bigarrena den, hirugarrena den, eta horrela badakizu zure estampa hori zenbat inprimaketatik atera den, eta zein ordena daukan inprimaketa horretan, bai? Eta batzuetan izenburua eta bestelako informazioa ere gehitzen da arkatzez, bai? Ezberdintzeko zer den estampa eta zer den gero eskuz idatzitakoa. Bai? Eta gero, grabatu teknika ezberdinak sailkatu ditzazkegu lau taldetan. Erlebezko inpresioak, utsunezko inpresioak, planosko inpresioak eta serigrafia beste talde batean sartu dut, bai? Pantalla baten bitartezko inpresioa. Erlebezko inpresioan, ezagunena, igual xilografia da, egurraren gainean egindako grabatua, baina linoleoan egindako grabatua da xilografiaren bersio modernua. Linoleoa erabiltzen delako antzeko prozedurarekin. Karo, egurrean egiten da xilografia, hori da zaharrena, gubia edo mosteko tresnaren batekin irudia marraztu egiten da eta erliebe bat sortzen da. Eta hemen ikusten duzuen irudian bukatutakoan tintastatu egiten da plantxa eta utsunetan ez da tinta sartzen, bai? Eta prentsatik pasatu ostean plantzaren azaleko tinta paperan estampatuta gelditzen da, bai? Eta esaten nizuen bezala linoleoa da honen bertsio berria, bai? Hauxe da grabatu teknika zaharrena, baina mendebaldeko Europan edatzen joan zen 14 o 15 mendeetan zehar, bai? Asko zaharragoa da, baina hemen mendebaldeko Europan batez ere edapena izan zuen garai horretatik aurrera. Utsunezko inpresioetan adibidez berdinak daude eta izango ditugu gaurko saioan euskal artista jorratuko dituztenak ezberdinak, bai? Kasu honetan, lineak ustu egiten dira kimiko edo mekanikoki plantxa leun batean, bai? Eta tinta ebakiduretan sartu egiten da, bai? Utsunetan sartu egiten da, bai? Eta gainontzeko letuetan garbitu egiten da tinta, bai? Orduan, estampa presio handia sortuz egiten da, eta paperak bilatu egiten du grabatutako plantxaren utsune horiek, bai? Eta kasu honetan metalezkoak dira plantxa, kobrezkoak, zinkezkoak, altzairuzkoak, burdinezkoak, letoia edo aluminioezkoak dira, eta klaro, teknika hauek, utsunezkoak, xilografiak baino linea finagoak posible egiten dituzte, eta joko gehiago utz ezberdinen sakonerarekin, orduan, aberastasun tonal gehiago lortzen da, bai? Hortxe jarri dizuet, lehenengo poloa kalkografikoa 15. mendekoa dela, bai? Eta hemen gaur ikusiko dugu zenbait euskal artista asko jorratzen dituztela horrelako teknikak. Lehenengoa da aquafortea, plantxaren gainean berniz bat edatu egiten da, argizaria gehi judeako betuna sortutako berniz bat, tresna gogor batekin marraztu egiten da bernizaren gainean, eta orduan berniza altzatu egiten da. Eta gero plantxa azidoan sartu egiten da, eta bernizik gabeko lekuetan azidoak atake bat egiten du, bai? Oskatu egiten du plantxa, bai? Eta gero betuna garbituen da, plantxatik eta entintatu egiten da. Horretan datza aquafortea. Ikusko duzu euskal artista asko jorratuko dutela maila handiz aquafortea. Baina batzuetan aquafortea baita ere beste teknika hauekin ere nahastu egiten da, puntasikoa erabiltzen da, eta plantza baten gainean marraztu egiten da puntza oso gogor batekin, horregatik deitzen zaio puntasikoa, bai? Eta proba hauetan oso bereizgarria da irudiaren tonu grisazka zenula oskatu egiten da puntarekin bizartxoak gelditzera dira anemenka, eta orduan horrek ematen dio berezitasun oso interesgarria gero emaitzari. Eta batzuetan, akafortea eta puntasikoa urtintarekin ere nahastu egiten da. Horregatik jarri dizu eta akafortearekin batera erabiltzen dela urtinta, eta plantxan errenitxina hausa botatzen da eta berotu egiten da erretzina urtzeko eta itxatxita gelditzeko. Orduan, azidoak takatzen du metala,
erretzina itxatita dagoen lekuetan salbu, bai? Eta baita ere erreserbak egin daitezke. Bernizarekin zonalde aukeratuak babestu daitezke eta azido bainu ezberdinak. Eta hor, plantxa azido bainutan sartzen da garai ezberdinetan eta horrela tonu oso ezberdinak lortu daitezke. Eta hor da grabatzaileek bere jokoa egiten duten, bere magia egiten duten momentua, askotan urtinta erabiltzen dutelako maisutasunez. Eta bereizgarria da, erretxinak ematen dio punteak eta, zekaro, erretxina ere nolabait granuka gelditzen da eta horrek ematen dio, hori da, argilun berezi bat baita ere erretxinako zonaldeetan, bai? Eta geroko, planosko inpresioetan zera gertatzen da. Deitzen zaio planoko inpresioa ez delako grabatzen. Azken finean, marrasten denaren zonaldea eta tinta hartzen ez duen zonaldea plano berdinean daudelako iaia. Orduan, zertan datza prozedura hau? Ura eta koipea ez direla ondo eramaten, alderatzen direla, bai? Eta planosko inpresioen artean, litografia da ezagunena, harrizko plantxa baten gainean arkatze edo tinta koipetsu batekin marrazten da, harria bustirik mantentzen da, eta koipeak ura usatzen duenez, gero tinta bakarrik zonalde koipetsuetan gelditzen da. Eta inpresioa prentsa litografiko batean egiten da. Hau, prozedura berriagoa da, ze Schenefelderrek asmatu zuen litografia 18. mendean, baina indarra handi sartu zen momentuan, iraultzatu egin zuen grabatuaren mundua. Zergatik ematen zuelakoa aukera artista marrazketan zentratzeko, artistak marrazten zuen plantxa litografikoa, eta gero beste norbait arduratzen zen inprimaketaz, bai? Eta horregatik litografia oso erabilia izan zen 19. mendeko prentsan, aldizkariak eta egunkariak argitaratzeko, bai? Artista bakarrik marrazten zuelako eta gero norbait arduratzen zelako inprimaketaz. Eta azkenik serigrafia. Serigrafian plantilla edo txantilloi bat erabiltzen da eta txantilloi hori inprimatzean datza. Eta teknika hau oso azkar hedatu zen 20. mendean zehar, batez ere industriaren adar ezberdinetan, publizitatearen alorrean, baina artista askok ere maisutasunez erabiltzen dute serigrafia, txantilloi oilarizko bae batean jartzen da, eta egurrizko edo metalesko markoa daukana, eta rakleta baten bitartez, baearen zonaldea iragazkorretan tinta edatu egiten da. Eta berriena da, baina baita ere oso erabilgailea artisten artean. Bueno, bera, sarreretxo hau egin ostean, baita ere egin nahi dizuet grabatuaren defentsa, bai? Lehenengo eta behin, hemen lau idei bat bota nahiko nizkizueke. Ez digula pinturarekin konparatu behar, bai? Eta gero baita ere, aldarrikapen honetan, ikusgai uti nahi nizkizuen grabatu gintzarako oso beharrezkoak diren zenbait gauza. Lehenengo eta behin, ofizioaren ezagupena. Teknikak oso ondo menperatzea. Ze emaitza denak grabatuan lortzen dira teknika eta materiala aliatu bat bezala, laguntzaile bezala izanik. Orduan oso ondo menperatzen dituzte grabatzaileek teknika, bai? Eta izan ere momentu oro dago ezagupen teknikoen arabera grabatua eta garaiko artegintzaren influentziaren ondorioz, horregatik grabatua egon zen bere historia osoan bere burua birdefinitzen, teknika berriak bere ganatzen eta artistak esperimentatzen teknika denekin, bai? Beraz, teknika aliatua da grabatu gintzarentzako. Eta oso ondo menperatzen dute grabatu gehiak. Gero, tresneria egokia behar da, esku oso ziurra, txukuntasun handia lan egiterako momentuan, kontzentrazio handia lan egiteko momentuan, eta aurre ideia argia, salbuespenak salbuz, gero Ricardo Barojak esango du, badibidez bera jartzen zela planta eren aurrean ideia argirik gabe. Ez dakit farol bat zen edo ez, baina hori aitortzen zuen zenbait iturritan, bai? Eta gero dudari gabe, erreproduziozko edo interpretaziozko grabatuaren garrantzia aipatu beharra dugu artearen historiarako bere kalitateagatik eta arte estiloak adibidez edatzeko fundamentala izan zelako artearen historian. Baina gaur hitzaldian aldarrikatu nahiko nuke estampa originalaren maila eta garrantzia, bai? Grabatu gintza originala. Eta gero baita ere aipatuko nizueke,
grabatua disfrutatzeko badagoela espazio intimo bat, ezta? Eta paperian egindako estampazioaren xarma. Ze askotan grabatua gozatzen dugu grabatu karpeta bat ikusita, bai? Bilduma txo bat izan dezakegulako, edo etxean baton bat markostatuta daukagulako, edo liburu ilustratuetan ikusten dukugulako, bai? Orduan, gertutik gozatzeko egina dago eta esperientzia estetiko berezia da grabatuarekin esan dezakeguna. Eta gero beste puntu bat, bai? Prezioaren ikuspuntutik oso obra eskuragarriak dira. Akaso ezin dugu izan punta-puntasko artista baten hori da, pintura, eskultura edo kolas neurri handikoa izan, baina bai grabatua. Eta grabatuak dauka hori bezain maila altua eta eskuragarria da. Ekonomikoki, edozein poltsikok pixkat aurreztuta izan zezakeen etxean. Grabatu original oso maila altukoa. Beraz, hauek ziren nire puntuak grabatua defendatzeko. Begira baita ere zazioen Ramon Gómez de la Sernak Ricardo Barojari buruz, artikulu batean, baita ere defendatzeko grabatu gilearen lana. Eta esaten zuen, el aguafortista toma una apariencia de gran químico, de investigador absoluto, de orfebre y de taumaturgo. Maneja venenos, aparatos que tienen aire dentro de su sencillez de máquinas misteriosas y traza rayas cabalísticas en el misterio. Y como una adivinadora, por la cartomancia y por las rayas sutiles de las manos, saca después de sus operaciones preparatorias la prueba positiva de lo hecho en el fondo del puchero de las brujas. Bai? Bueno, hau poetizazio handia da, bai? Baina aldarrikatzeko batez ere Ricardo Barojaren maila akuafortista bezala. Baina, bai, badaukala, bai, zeo zer onena grabatu gilearen lana. Bueno, Euskal grabatu gintza, aro garakidean aurkezteko sarreratxo bat egin nahiko nizueke. Lehenengo, eta bain esan, kalitate handiko grabatu gintza dagoela Euskal Herrian. 20. mendean eta 21. mendekoa. Gero, esan Euskal artista asko ekin diotela grabatu originala egiteari, batzuk maiztasunez, noiz behinka, beste batzuk, asko, gehien bat, beste disiplina batzuekin batera, baina maila oso altuan ikusiko duzuenez. Eta gainera, esan, sare aberatz bat dagoela, grabatu gintza garatzeko Euskal Herrian, sare sendo eta aberatz bat sortuta badagoela, eta etorkizun oparoa aurre ikusten zaiola Euskal grabatu gintzari buruz. Hauek ziren, aipatu nahi nizkizuen zenbait ideia. Eta orain, guazen izaldiaren mamira, ezta? Zenbait Euskal grabatzaile aurkezpera, bai? Aurkeztera. Esan bezala, aukerak eta oso zaila egin zait, eta barkatu etartean utzi ditudanak, besteak bezain interesgarriak dira. Hauek bakarri dira, gaurko saioan aipatuko ditudan batzuk, baina aipatu genitzazken asko gehiago, bai? Bueno, lehenengo eta behin, esan zergatik dago, esan dizuet, badagoela sare oso interesgarri bat sortuta grabatu gintza jorratzeko. Bueno, begira, ni arte ederren fakultatean irakaslea naiz, eta zentzu horretan, aipatu nahi dizuet, grabatuaren formakuntzak arte ederren fakultatean daukan garrantzia. Lehenengo eta behin, fakultatean badago irakaslego espezializatua, bai? Grabatu gintza ematen duena, bera, grabatzaileak direnak, eta oso ondo irakasten dudenak grabatua. Gero, graduko ikasketetan landu egiten da, 2. kurtsotik aurrera, eta grabatuarekin erlazionatutako formakuntza gainera badago master ezberdinetan, bai? Fakultatearekin zerikusia daukaten master ezberdinetan. Beraz, ikusiko duzuenez, grabatu gile interesgarri asko, aterako dira, arte ederren fakultatetik, lantzen dutelako teknika hau. Eta gainera, gogora ekarri nahi dut ikasturte honetan 50 urte beterretzen dituela gure zentruak. Beraz, aspaldian dabil arte ederren fakultatea grabatu gintza ikasketak ondo garatzen. Beraz, hementxe dituzue irudi batzuk. Bai? Hauxe zen aipatu nahi nizuen lehenengo osagaia sare aberatz hori sortuta egoteko.
Gero burura ekarrik nahiko nizkizueke baita ere, grabatuaren hezkuntzarekin konprometituak egon izan diren beste irakaskuntza zentro batzuk, egun tamalez desagertuak daudenak, baina oso importanteak izan direnak euskal grabatu gintzarentzat. Lehenengo eta behin, Oteizak Debako Arte Eskola bezala proiektatu zuena, gero Debako Eskulangintzarako irakaskuntza zentroa izan zena. Hemen euskal grabatugile askok garatu ahal izan zuten bere grabatugintza formakuntza, eta bestalde bebai burura ekarri nahi nuen arteleku ere bai. Beraz, ikusiko dugu zenbaiten kurrikulumean aipatzen dela, hain zuzen ere, eskola hauetan grabatu formakuntza jaso izandako aukera. Bai? Gero, egun, aipatu nahi dizuet, gainera, aste honetan bertan garatuko delako online formatuan COVID-aren ondorioz, FIGA, bai? Paper arte eta grabatuaren nazioarteko jaialdia, bai? Bilbon ospatzen dena, eta 9. edizioa doa, eta online izango da, beraz animatzen zaituztet, FIG onlinera konektatuta egoteko hain zuzen ere aste honetan zehar, bai? Eta gainera, FIGek baditu bi proiektu oso interesgarria. Lehenengo eta behin, basgrafia, eta hain zuzen ere suspertzen ari den euskal grabatu gintza promozionatzeko. Bai? Eta hortxe daukazue linka, basgrafiaren proiektuan sakontzeko. Oso interesgarria eta euskal artista astokok erabiltzen ari dira, plataforma hau, bere grabako gintugintza hain zuzene promozionatzeko eta ezagutarazteko. Eta gero baita ere, badauka Open Portfolio proiektua, FIGak, garapen bidean dauden sortzaileen aktibitatea laguntzeko, eta baita ere, internazionalki, bai, dialogo oso interesgarria egoteko grabatu gileen artean. Beraz, plataforma hau, oso garrantzitsua da egungo euskal grabatu gintzaren sarerako, bai? Gero baita ere, aipatu nahiko nuke, Bilbao Artek badaukala serigrafia eta grabatuko tailer bat. Eta baita ere, artista askok aprobatzen dutela Bilbao Arteko aukera hau bere proiektu pertsonala garatzeko. Eta baita ere, egun, aipatu behar dugu, La Taller dagoela, grabatuarekin erlazionatako espazio interesgarri hau, Bilbon, eta animatzen zaituztet baita ere, dituztelako eskolak, ikastaroak, baita ere denda bat daukatelako, grabatu gintzak saltzeko, grabatu gintza originala sartzeko, eta puntazko grabatzaileen lanak oso prezio merke bat ordainduta eskuratzeko, oso interesgarriak, eta erakusketak ere gauzatu egiten dituzte, eta hementxe daukazue egun daukatena. Bai? Baina, nahi baduzu ibilbidea, hasi nahi nuen atzeko aurrera, aipatu ze instituzio, ze espazio bereziak ikusten dituen nik grabatu gintzarekin erlazionatuak, baina dudari gabe ez dut ahaztu nahi egun dauden arte galerietan grabatuak badaukala bere espazio garrantzitsua, eta Euskal Herriko edozen arte galeriak badaukala arte grafikoen pasartea, eta hor badituela baita ere artelan aukeratuak. Atzeko aurrera hasi nahi nuen ibilbidea, eta orain, burura ekartzen dizuet Euskal esaldi ezagun hau, eta orain egin nahi dut atzera begira. Bai, nondik gatoz, bai, hori zen aktualena eta nondik gatoz. Bueno, lehenengo aukeratutako grabatu gilea aurkeztu nahi dizuedana da Ricardo Baroja. Gizon hau grabatzailea da, pintorea eta idazlea, bai, Pio Baroja famatuaren anaia daukazue. Gizon hau oso interesgarria da, batez ere grabatu gintzan, autodidakta delako, grabatua deskubritu zuen, 1886an akuafortearen teknikaren inguruko liburu bati esker. Orduan, berak topatu zuen liburua, eta hasi zen bere kabuz saiakerak egiten. Dudari gabe, lehendik marrazketa eta pinturako saiakerak eginda zituen, baina importantea da, autodidaktaki hasi zela grabatu gintzen. Zein da, akaso, bere grabatu gintza ulertzeko klaberen bat? Lehenengo eta behin, hezkuntza ofizialetik urrun dagoela.
eta batez ere bere erreferenteak direla bere fantasia propioa, bere irudimena, eta begiradaren gozamena garatu egin zuela, nola? Aldizkari ilustratuak ikusita, estampak, marrazkiak ikusita, liburu ilustratuak irakurrita, adibidez, bere hilobetakoak aipatzen zuen, adibidez, agian beste dozein arte irudik baino gehiago Julio Verneren Feret ilustratzaileak egindako bertsioak izan zirela garrantzitsuenak, igual, binementzako, Baroja anaientzako, bai? Beraz, baita ere aipatu nahiko nizueke, familian giro sortzailea eta kritikoa bazegoela, eta hori oso garrantzitsua izan zela, ez bakarrik Pio eta Ricardoren lanerako baizik, eta bere arrebaren fantasia garatzeko, bai? Carmen Barojarena. Bueno, liburu ilustraturako daukan sentiberatasuna da aipagarria, Ricardo Barojaren kasuan, eta egungo artearen historia, Espainiar artearen historia bat dator aipatzearekin, akuafortista bezala gailendu egin zela, eta horrek eraman zuela, 1927an arte grafikoetako eskolako irakaslea izendatua izatera, eta tamalez, 1931an begi bat galdu zuen kotxistripu batean, eta horrengatik pixka bat utzi behar izan ziola grabatu gintza lehentasunez garatzeari. Bueno, Baroja maisua da akuafortea, akuatinta edo urtinta edo baita ere puntasikuarekin nahazten, bai? Eta orduan gradazio tonal oso bereziak lortzen ditu prozedura hauek konbinatuta, eta pentsa irudiak txuribeltzean direna, baina nola lortzen dituen efektu piktorikoak, bai? Prozedura hauek erabilita, bai? Nabarmendutan nahi nindizuen. Hemen daukazue bere asfaltatzaileak Puesta del Solen obra famatua, hemen ibiltariak, bai? Bere nebetako bat esaten du aginea izan daitekeela Pio Barojaren labuskarako ilustrazio edo posibletako bat, edo pentsatu zuen irudietako bat, baina gero libururako sartu ez zena. Eta hementxe daukazue adibidez bere anaiaren erretratu bat. Ikusten dutzuenez, akuafortea, urtinta eta puntasikua nahaztu egiten ditu, eta hor ehundura ezberdinak lortzen ditu, eta efektu kuasi piktorikoak aipatzen dizuen, bai? Beren testu ingurua zein izan zen? Bueno, 19. mendearen amaierako Espainian, grabatzaileek berana abandonatzeari ekin zioten, burila, nerderaz, eta akuaforteari lehentasuna emateko. Eta pintore asko hasiko dira akuaforteak garatzen, ez daukalako beranaren teknikaren zailtasuna, eta emaitzak, akuafortearekin lortzen ziren emaitzak, irudiaren ikusmolde piktorikora hurbiltzen zirelako. Eta oso gutxika prozesu hau badago baita ere uztartuta grabatu originalak hartuko duen lehentasunari. Hain zuzen ere, berana erabiltzen zen askotan erreproduziozko grabatuak egiteko, eta orduan akuafortistak izango dira grabatu originalaren defendatzaileak. Hasieran erakusketa nazionaletan lehentasuna ematen zitzaion erreproduziozko grabatu gintzari, baina gero, gutxika, hain zuzen artista hauek lortutako mailaren ondorioz aldarrikatuko da baita ere erakusketa nazionaletan grabatu gintza originala. Barojak berak aipatzen zuen berarentzat inspirazio direla natura bera eta iraganeko artera, eta batez ere miresten zituen Durero, Rembrandt eta Goya. Grabatzaile oso garrantzitsuak izan zirelako. Orokorrean bi anaien gustoko gaiak zeintzuk ziren, hoiek direlako Ricardo jorratuko dituenak grabatu gintzan, pues garaiko gizartearen errealitatea. Miserian, desparekotasun sozialen eta pobrezianen batez dira indarra jarriz, bai? Eta zentzu horretan,
gai hauek jorratzeko Barojari akuafortearen teknika guztiz erabilgarria zitzaion, ze oso ondo erabiltzen du orbana, lerro beltza eta paper txuriaren arteko kontrastea oso ondo esplotatzen du, urtintaren bitartez lortu daitezken semitonoak oso ondo aprobetxatzen ditu, baita ere entrapatuak erabiltzen ditu, hain zuzen ere ez delako plantza guztiz garbitzen zenbait zonaldetan, zikindua gelditzen da eta horrek ere ematen dioen estampari lausotasun eta tonu oso berezia. Eta dudarik gabe, Pio bera bezala, 98ko belaunaldiarekin eta belaunaldiko ardurekin erlazionatu dezakegu Ricardo Baroja, eta askotan interpretatu izan da bere grabatu gilelana 98ko belaunaldiko adibide bat izango balitz bezala. Begira, eta esaten zuen, bera kontatzen zuen baita ere iturriren batean, berunesko plantxaren gainean jartzen zela aurretiko zirriborrorik gabe, eta egingo zuenaren susmorik gabe. Irudimena libre usten zuela plantxaren aurrean jarri baino aurretik. Eta gero, baita ere apatzen zuen askotan oso, ikusten da iturrietan oso autoexigentea zela. Eta hasten zela marrasten, eta irudira bukatutakoan gorroto egiten zuela. Eta esaten zuen, asko bere garaian, bere grabatu gintzaren mailarekin hasi ziren, baita ez ere akuafortea erabiltzen zuelako goia bezala, goiarekin konparatzen. Eta bera horrekin sutan jartzen zen, ze berakusten zuen, esela goiaren maila, goiararen mailara heltzen inolaz ere ez. Eta, pentsatu behar dugu, berak grabatzailea, pintorea eta idazlea hiru praktika hauek bateratzen zituela eta ezin direla nahastu, eta zentzu horretan horregatik liburu ilustratuan daukan papera, ilustratu zituelako bere anaiaren lanak, baina baita ere lan propioak eta dana obra totala bezala ikusi behar du. Hemen Espainiar estenetako bat, doktrinaren irakurketa, edo apaixen ibilaldia, eta hemen ikusten dugu teknika ezberdinen nahasketa. Eta, aipatu nahi nizuen, sentiberatasun berezia dauka liburu ilustraturako eta ilustratzen zituelako bere anaiaren artelan asko eta propioak ere bai. Eta maixuzko adibideak utzi ditu liburuetan egindako ilustrazioetan. Bueno, beste grabatzaile bat, naiz eta gaztetasunean, grabatuko ikasketak egin, bere lehenengo autolitografiak Madrilgo Zirkulo de Bellas Artesen erakustarazi zituen 1930 hamarkadan, berandu. Hain zuzen ere, grabatuaren erabilera igual ustartu behar dugu beste ardura honekin. Eta da, Gustavo de Maeztuk 1920ko hamarkadaren bukaeratik enkaustikaren teknikaren garapenari ekin ziola, zertarako pintura arkitekturarekin ustartu nahi zuelako, fatxadetara eraman nahi zuelako bere oliopintura, eta hori berarentzat zeukan gizarteratze helburu bat. Ez zuen, pintura nahi baduzue zeozer elitista izatea nahi, baizik eta gizarte osora edatu nahi zuen. Eta zentzu horretan, agian erlazionatu behar dugu, bapatean grabatuarekin edo grabatuarekiko izan zuen interesa. Eta litografian zentratu egin zen, eta bere helburua zen gizarte zabalera heltzea. Arte popular eta ez elitista baten bila zebilelako bere garaian. Baina oso interesgarria da. Begira lehen jarri zuen adibidea. Litografiaren kasuan gertatzen zena da grabatzailea bakarrik iten zula marrazkia eta gero norbait inpribatu zezakela. Berak bere lanei jarri zion izen hau. Autolitografia. Zergatik? Nabarmendu nahi zuelako izen horrekin, berak egiten zuela prozesu dana. Bai, marrazkia, arrizko plantzan, baita ere inprimaketa. Berak kontrolatzen zuela prozesu osoa. Beraz, bere helburua litografia lantzeko da estetikoa, espresio bide berri bat esploratzen duelako, baina gizarteratze horren helburuarekin nahi izango du. Eta oso interesgarria da, tonu eta simuetonoak esploratu zituelako,
argilun oso bortitzak ikusiko duzuen bezala, hemen lehenengo bokadu bezala jarri dizuet grabatu polikromatu hau, baina gero ikusiko duzuen nola kontraste bortitzak erabiliko dituela, argiaren momentu ezberdinak, eta bere gairi kulturenak dira paisaiak, herriestenak, erretratuak edo gai erlijiosoak. Eta hemen adibidez duzue. Irudi erlijioso bat, hemen daukazue plantxa ezkerretara eta gero berak deituriko autolitografia hori. Nola ikusten zen plantxa, nola da emaitza, eta bere autolitografia batzuk. Ikusten duzuen bezala, argiaren kontraste bortitzak gustatzen zaizkio. Bueno, gure bilbide eskar honetan, Iturrino ere aurkeztu nahi dizuet, Iturrino oso artista famatua da, impresionismo eta postimpresionismoaren ekarpenetik ikasi zuen, kolorista sutsua daukagu Iturrino, gerra aurreko euskal artista agian internazionalentakoa da, Zuliagarekin batera, edo Zubiaurre anaiekin batera, fobismotik oso hurbil, ibili zen, izan ere Matisekin adizkidietasun estua izan zuen, baina ez da heltzen, igual fobistek erabiltzen zuten arbitrariotasun kromatikura horren beste. Beti oraindik binkulatzen du objektuen kolorera edo ez da horren arbitrarioa. Akaso Iturrino. Esan bezala, kolorista sutsua da, eta horrela errebindikatzen da bere pinturan, eta horrek kondizionatzen du bere grabatu gintza, koloreak bilatzen dituelako baita ere grabatu gintzak. Eta interesgarria da, Zuluaga pintatutako gai antzekoak erabiltzen dituelako, baina Iturrinoren eskutik, izan beharrean simbolikoak edo tragikoak, Zuluagaren kasuan bezala, bilakatzen dira koloristak, jostariak eta begiradan gozamenerako eginak. Hemen dituzue Iturrinoren grabatuak, Akuafortean nagusitu egiten da, bai? Eta bere pinturak erabili zituen grabatu gintzarako, bere grabatu gintzaren inspiraziorako, eta lehenengo kuadroak egiten zituen eta gero grabatuak. Eta orduan, honek eraman gaitzake galdera batetara, eta zergatik nahi zuen bere pintura grabatura pasatu. Akaso, bolar martxanteak zeukan ohitura batekin, berak ere izan zuen bolar martxante bezala, eta honek Braque, Bonnard, Cézanne, Picasso, Rouault, Toulouse-Lautrec edo Vuillarren lanak grabatu gintzara pasatzeko grina izan zuen, eta igual akaso horretan, ikusi dezakegu, berak grabatu gintzarekiko, Iturrino grabatu gintzarekiko izandako interesaren justifikazioa. Gero, dudari gabe, bere grabatu gintzak katalogatzeko zaila da, zergatik ez zuelako, bere lan hauen datarik utzi, eta orduan egin daitezke lanen datazio erlatiboak, eta zalantza bat sortzen zaigu, noiz ikasi zuen, grabatu gintza Iturrinok, eta ea berak estanpatzen ahal zuen. Ikusten da, irudiaren tratamenari ematen dion gradazio tonal ezberdinei eta kromatismoari ematen dion garrantziaren gatik beragaren zaintzapean egiten zirela, eta efektu estetiko propioak bilatu nahian egin zirela grabatu horiek, baina edozein kasutan ziurrenik estanpatzaile profesional baten kontseilua izan zuen grabatu hauek jorratzeko, eta bateratzen zituen prozesuak. Batez ere akuafortea, urtinta, azukrezko grabatua, punta sekua ere erabiltzen zuen, eta argilun interesgarriak bilatzeko. Eta baita ere azidoaren oskada ezberdinak oso ondo kontrolatzen ditu. Eta uste da, kolorezko grabatuak egiteko ez zitula plantxa ezberdinak erabiltzen, baizik eta plantxa berdina, eta horri badauka zaintza berezi propio bat eta oso interesgarriki. Hementxe adibide batzuk, plantxa eta ondoriozko akuafortea, eta hementxe ikusten dugu, nola kuadroak erabiltzen ditu eredu bezala, baina baita ere modifikatu egiten ditu. Badirudi, konposizioa pixka berregin egiten duela grabatuetan. Adibidez, hementxe daukazue Festa Herrian eskerretara, kuadroa, eta Hortxe Eskumara grabatua.
ikusten duzue, hementxe taldetxo bat ezberdindu egiten da, baita ere emakumezkoen taldea pixkat aldatu egiten da, baita ere zeruaren pasarte gehiago ikusten da, moldatu egiten zituen konposizioak, hementxe berdina ikusten dugu, eta baita ere kromatismoa ere ezberdinean landu egiten zuen. Bai? Bueno, aurrera guaz. Lehenengo emakumea, bazen garaia agertzeko lehenengo emakumea, Mari da Pena. Polifazetikoa da emakume hau, grabatzailea, pintorea, eskultorea eta idazlea da, bere obra konpromesu sozialari eta resistentzia antifrankistari loturik dago, zailtasunak ditu bere grabatu gintzak, aztertzeko zergatik, ez delako erraza jakitea zenbat egin zituen, non estanpatzen zuen, zenbat tirada bakoitzeko, zeinek edikatu zituen grabatuak, eta hemen zergatiak, badirudi inprimaketa murriztuak egiten zituela, txikiak, eta oso merke gainera saltzen zituela, eta edo oparitzen zituela grabatutxo hauek. Eta gainera, kontutan hartu behar dugu, bere lanaren parte zabal bat, klandestinitatean nolabait garatzen zuela, eta zenbait grabatu polizia politikoak edo guardia zibilak dera sagartarazi egin zituela, edo artistak berak suntzitu egin zituela, problemarik ez izateko polizia politikoarekin edo guardia zibilakin, edo desagerturik daudela. Emakume honek, Agustin Ibarrolaren eskutik, ikasi zuen grabatu gintza, Parisetik bueltatu zenean Ibarrola, eta Ibarrola, hain zuzen ere, Parisen ikasi zuen Jose Ortegaren eskutik, eta Jose Ortega hau da estampa popular taldearen fundatzailea, eta oso importantea da Mari da Penaren lanean aurkeztea estampa popularren mugimendua. Bada Espainia mailako edapena izan zuen fenomenoa, 1959an sortua, Espainiako leku ezberdinetan taldeak osatuko dira estampa popular mugimendu honi atxikituak, Madrilen, Andaluzian, Valentzian, Katalunian, Galizian eta Bizkaian. Mugimendu honek sentiberantasun antifrankista zeukan, diktadurari kritika egin nahi zion, eta sozialki implikatutako arte bat defendatzen zuen, ulergarria eta eskuragarria. Eta zentzu honetan grabatua erabilgarria zitzaion, bai? Eta bereziki xilografia eta linografia. Bai? Gainera, abanguardetatik, batez ere espresionismotik ikasitako diskurtso bat praktikatzen zuten, eta oso eraginkorra, oso zuzena, eta oso irudi sintetiko eta zuzenak egitera bideratu zituena. Bai? Horregatik ikusten dugu linografia dela Mari da Penak landutako teknika garrantzitsuenetarikoa. Eta esan dugu, Espainia mailan koedapena izan zuen estampa popularrak eta existitu egin zen estampa popular de Bizkaia. Eta estampa popular de Bizkaian batu egiten dira, 72tik aurrera, Mari da Pena, Agustin Ibarrola eta Dionisio Blanco. Dionisio Blanco da, agian grabatua gutxien landu zuena, kasik ez zuen grabatua landu, zeukan osasun problema batengatik, bai? Baina bai, Antonio Jiménez Perikaz kritikaria eta Vidal de Nicolás poeta zeuden taldean. Eta laguntza importante bat izan zuen, estampa popular de Bizkaia, Blas de Otero, Gabriel Aresti, Sabina de la Cruz, Carlos Álvarez edo Gabriel Zelaya poeten laguntza zuen. Eta artea ikusi egiten zuten, diktadurako errealitate soziala, kulturalari eta politikoari kritika egiteko, eta transformatzeko bide bat bezala, eta horregatik egiten dituzte oso irudi sintetikoak, eskematikoak, abanguardia espresionistetatik hartutako ereduak referentzia bezala hartuta, eta espresio karga handikoak eta mezu irakurterreza bat zeukatenak. Bere haien ikonografia da nekazariena, arrantzalena eta industria eta mehatzaritzaren mundua. Zergatik zapustu egin zen estampa popular de Bizkaia? Kartzeleratu egin zituztelako. Mari da Pena, bere senarrarekin batela atxilotzen dute, Partido Komunistaren partaideak izateagatik, Ibarrola, Vidal de Nicolás, Antonio Jiménez Perikaz ere bai, eta adibidez Mari da Pena 2 urtez egon zen kartzelan. Eta liburu honetan kontatu zuen bere kartzelako esperientzia, eta ikusten duzuenez portada bere ilustrazioak bazituen.
Baina argitaratu egin zen 1978an. Señor juez, soy presa de Franco. Oso interesgarria da penaren grabatu gintza. Bere kabuz egiten zituen inprimaketak, bi arraboletako prentsa oso sume bat badirudi bazeukala etxean, eta beste batzuetan koilara bat erabiltzen zuen positiboa lortzeko, igurtziz. Gaiak esan bezala arrantzaleak, segalariak, langileak, maiatzarik, atxoak eta gero presoen mundua. Gartzelan egondakoan presoen mundua, emakumezko presoen mundua jorratu zuen oso era interesgarriak, amatasunak eta ume gaiak ere oso importanteak izan zirela. Berak maila gorenera eraman zituen gai hauek, eta anatomia exagerazioak erabiltzen ditu aproposki, deformazio espresiboak erabiltzen ditu aproposki, eta batzuetan testu motz edo poemaren batetik ateratako bertsoetaz baliatu egiten da hain zuzen ere indar espresibo gehiago lortzeko irudiarekin. Eta ezakit lehen jabetu zareten, baina adibidez hemen daukazue. Quiero salvarme antes que el mar me arranque de raíz. Daukaz, horrelako leloak erabiltzen zituen, oraindik ere irudiak erraginkorragoak egiteko. Hemen daukazu adibidez egurrezko plantza bat, eta hortxe adibidez beste linografia bat. Aurrera gure grabatzaile aukeraketarekin ikusten duzuenez, asko ditugu eta maila oso altukoak. Euskal Eskolako mugimenduen artean, Mari da pena berez, kokatu dezakegu, ze adibidez pasatu zaite hemen pixka bat nabarmentzea, 76an Euskal Eskolako hemen taldeko partaidea izan zela, eta gero 70. hamarkadan batez ere bere grabak gintugintza murriztu egiten dela, batez ere pinturan, eskulturan edo literaturan zentratzen delako. Baina Euskal Eskolako mugimenduen artean ere, basterretzea, aipatu nahi dizuet, polifazetikoa da, basterretzea. Pintorea, eskultorea, grabatugilea, marrazkilaria, argazkilaria, diseinatzailea, diseinu munduan egiten ditu kartelak, altzariak, eraikinak, zinemagilea ere bada, idazlea, artista totala. Daukagu basterretzea, artegintza obra integral bat bezala enfokatzen du, Euskal Eskolako mugimenduarekin guztiz identifikatzen dugu, zergatik bere belaunaldiko artisten lenguai konstruktibista beretik abiatzen delako, eta zentzu horretan identifikatuta ikusten dugulako oteiza edo txillidaren lenguai antzekoarekin. 1970etik aurrera grabatu gintza oso interesgarria dauka, lan fin eta interesgarriak egin zituen, ziurrenik kolaboratzaile eta adituen laguntzarekin, baina gailentzen da teknika asko maneiatu zituelako grabatu gintza garatzeko, eta ikusten dugu askotan bere eskultoren ardura antzekoak garatu egiten dituela grabatuetan. Eta oso erraz identifikatzen da basterretzearen diskurtsua bere grabatu gintzan, adibidez. Hemen ditugu serigrafia interesgarriak, beste serigrafia batzuk, tonu ezberdinak oso ondo eta eraun neurrituan erabiliz, eta baita ere, beren eskulturan jorratzen zituen ardurantzekoak edo lenguai formalantzekoak, antzekoa ikusten dugu oso argiki adibidez hemen honetan. Eta hemen, begira, naiz eta lenguai konstruktibo horrekin jarraitzen duen, hemen daukagu basterretxea espresionismora hurbiltzen lan honetan. Espainia 1926an aditzera emanez, gela gerra zibilak suposatu zuena, bai? Aquaforte oso interesgarri honetan, bai? Eta txuria eta beltza eta grisaren arteko kontraste horiek oso ondo erabilita. Bueno, Gabriel Ramos Uranga, oso artista interesgarria, gainera hemen daukagu oso grabatzaile profil oso azpimarratuta daukan artista,
oso ondo menperatzen zituen, oso esku zorrotza zeukan Ramos Uranga grabaturako, bere eskuz, honek bai bere eskuz, beranoko forte urtinta litografia, serigrafia erabiliko ditu, San Fernandoko Arte Ederretako eskolan hezkuntza jaso ostean grabatzu gintza ikasi zuen Kuenkan, Antonio Lorenzorekin, eta zentzu honetan Bonifacio Alfonso Donostiarrekin batera, Bonifacio Alfonso sartu genezaken, sailkapen honetan ez dut sartu, baina bueno, Ramos Uranga sartu dudalako, baina baita ere oso grabatu gile fina daukazue Bonifacio Alfonso. Erreferentean hitz maneiatzen ditu Ramos Uranga, errenazimenduko prozedurak durero, informalismoa, espresionismoa estraktu amerikarra, eta esan bezala, bere grabatu gile trazua oso fina, oso zorrotza, oso sentibera da. Hemen dituzue, beren eskutik egindako akuaforte batzuk, ikusten duzue oso lerro fina, eta gero hemen, adibidez, berana oso teknika zaila da, oso esku zorrotza behar da berana garatzeko, eta Ramos Uranga oso trebea da. Hemen aldarrikatzen du bere grabatu gintzarako trebetasuna. Hizkuntza abstraktua ikusten duzuen bezala, baina sotila eta fina. Eta gero oso artelan koloristak ere lortzera heldu zen serigrafiaren prozedurak erabilita. Eta ikusten duzue nola espresionismo abstraktuaren lenguaira hurbildu egiten da dala Ramos Uranga. Bueno, Maripuri Herrero. Hau da nire kutxunenetariko bat. Grabatua oso ondo menperatzen duelako, baina grabatuarekin batera marrazkia, pintura ere bai. Martiarenaren tailerrean lehenengo hezkuntza artistikoa jasostean joan zen Madrilera, Zirkulo de Bellas Artesen ikasteko, eta gero oso importantea izan zen grabatu gintzan izandako formazio espezifikoa. Madrilen Dimitri Papageorgiouren tailerrean linolioaren teknika ikasi zuen, eta gero Enrique Ortizen tailerrean akuafortea. Gero Amsterdamen ere egon zen, eta Parisen ere instalatu egin zen bolada batean. Eta oso ondo menperatzen zituen grabatu gintza teknika ezberdinak. Akuafortea, linolioa, litografia, xilografia. Eta oso interesgarria da Maripuri Herrero nahasten duelako irudimenezko mundu oso pertsonal bat eta errealitatea. Eta badirudi ametsesko irudietan murgiltzen gaituela emakume honek. Eta gero grabatu gintzan den prozedurak oso ondo erabilita oso lenguai sotila daka. Hementxe. Igande arratzaldean, litografia kasu honetan paper gainean, hori da, badirudi ametsen mundu batean murgiltzen gaituela, non irudi ezberdinak sartzen ditu, eta badirudi grabatua ikusi, eta baita ere, pixkat irudia poetizazuz gure esanai propioetara eraman ditzazkegula irudi hauek, ezta? Hemen adibidez ikusteko akuafortea, baina bere think plantxarekin batera, batzarra, ikusten duzue, ikusi zeinen ondo erabiltzen duen akuafortearen teknika, tonu ezberdinak lortzeko, hementxe berdina, kobrezko plantxa, kasu honetan, bere akuafortearekin batera, eta puntasikua ere erabili egiten da, hemen. Edo beste hau, amets eskutua, kobrezko plantxa, eta bere akuaforte derivatua. Eta hementxe ikusten duzue grabatu giltzaren alkimia oso ondo ikusten dela. Marta Cárdenas. Marta Cárdenas ere oso artista interesgarria da. Donostiako Asociación Artística de San Sebastián elkartean pintatzen hasi zen, ostera San Fernandoko Arte Ederretako eskolara joango da, baina Parisen ere egon zen, Frantzia gobernuko beka bati esker, horrek bere formakuntzari aberastasuna handia emango dio. Bere plastika asko aldatu zen 1970 hamarkadatik aurrera, hasi zelako paisaietan zentratzen, eta argiaren instanteari garrantzi handia emango dio, eta kolorearen vibrazioei, eta
oso kolorista interesgarria izango dugu Marta Cárdenas. Bebai bere plastikarako oso importantea izango da bidaiei esker eskuratutako referentziak oso importanteak dira, zen filosofia adibidez, ekialdeako kaligrafiako trazuak, India Royal eta Tapizen inspirazioa, eta gainera, Marta Cárdenas oso marraskilari ona denez, grabatu gintzan ere gailentzen zaigo. Hemen dituzue. Paisai batzuk, palmondoak, akafortean landuak, edo hementxe paisaitxo bat, uraren presentziarekin, akafortean, ikusten duzuenez, irudin txikitxoak dira, baina oso sotilak, kolorea oso, interesgarriki erabiltzen dituztenak. Hemen adibidez, akaforte bat daukazue, non hori da, ekialdeko idazkeraren trazuak badirudi imitatzen dituela, baita ere lenguai espresionista abstraktua burura ekarri diezaguke, da asko esatea oso errekurtso gutxikin. Eta adibidez hemen, serigrafiaren prozeduraren bitartez bere paisaiak jorratuz, betu ze kromatismo interesgarriak lortzen dituen. Esan bezala, oso artelantzikiak, baina haundiak bere txikitasunean. Andres Nagel, ere oso grabatu gile interesgarria, beste polifazetiko bat, arte grafikoekin batera eskultura, pintura, argazkilaritza, kolajea jorratzen du, arkitektura ikasi zuen, baina gero ez da dedikatuko inoiz arkitekturara, baina horrek emango dio dimentsio interesgarri bat, igual bere lanari, batzuen ustez. Grabatuarekin izandako lehen formakuntza, bere saiakera pertsonal individual baten ostean izango da Madrilgo Grupo 15-ren tailerrean, 70. hamarkadan, eta ostera bere biografian asko aipatzen dute Eduardo Chillidak izandako influentzia, eta baita ere grabatzaile profil markatua zuen Ignacio Chillidarekin izandako kontaktua. Eduardo Chillidaren semearekin izandako kontaktua, Ignaziok zeukalako kalkografia tailerra, eta Nagel asko egin zuelako lan Ignazio Chillidaren tailer horretan 70. hamarkadan. Nagel daukagu 70. hamarkadetik aurrera euskal artegintzaren diskurtsoetan gauzatu zen berriztapenaren pertsonai garrantzitsuenetako beste hainbat artistekin batera, baina zergatik esploratzaile sutsua delako, eta grabatu gintzan adibidez, teknika tradizionalak spray purpurina sokarekin konpoinatuko dituelako, gero joko inspiratua, umorea eta ironia artegintzan sartu egiten ditu, ustartu egiten ditu, eta ditugu Nagelen irudi interesgarri eta divertigarri eta joko horiek ikuslearekin. Ikusten bere grabatu gintza batez ere nabarmenena 70, 80. hamarkadan nik zentratuko nuke, teknika ezberdinak oso ondo menperatzen ditu, eta batzuetan adibidez ikusten duzuenez objektu soil bati eman dizaioken dimentsioa oso interesgarria da. Askotan grabatu gintzarekin teknikak nahastu egiten ditu, oso interesgarri batean, sasi kolasak sortuz, grabatu gintzarekin batera, igual grabatu gintza grabatu edatua, egongo grabatu edatuaren lehenengo esplorazioak ditugu hauek, Andres Nagelen eskuti, hemen txuduzue autorretratua pintatzen, akuaforte batean landuta, edo adibidez, hemen euskal kirol tradizionalen bere irakurketa satirikoa ere, edo ametzetako irakurketa, hemen daukazue aizkolaria edo pilotaria akuafortean landuta. Oso grabatu gile fina, badauka baita ere musikarien serie bat oso interesgarria. Eta adibidez hemen dantzari hauetan hurbiltzen da baita ere nire ustez futurismoaren lenguaira, abanguardiako futurismoaren lenguaira, baina urtintarekin lortzen dituen gradazio tonalak oso interesgarriak dira.
Eta ari gara hurbiltzen amaierara, bai, orain aurkeztuko dizkizuet, egun Artedaren fakultatean eskolak ematen dituzten bi grabatugile interesgarri, igual hemen egin dut jauzi generazional importante bat, gero, bai, baina ez nuen gehiegi nire hitzaldia luzatu nahi, igual falta zitzezkidan tarteko figura batzuk, adibidez Elena Mendizabal edo Monika Hortuzar bat, hemen jauzi handia egingo dugu, igual agian beldonaldietan, baina, bueno, bestela luzatuko nizen gehiegi. Baina, orain aurkeztuko dizuet adibidez Susana Jodra, teknika grafikoen espezialitatearekin Arte Ederretan lizentziatu egin zen, hementxe ikusten dugu Arte Ederren fakultateak grabatugile hauentzat izan zuen papera, bai, bere formakuntzarako, eta gero master bat egin zuen, Berlinen, eta egun irakaslea da, fakultate horretan, ikasi zuen fakultate berdin horretan, eta Arte Ederretan doktorea da. Eta bere hezkuntza ikerketa eta sormena lana, hain zuzen ere oraintxe aipatu berri dugun, grafika edatuaren barruan kokatzen da. Grafika edatuaren kontzeptupean, egon, grabatugile kombinatzen dituzte disiplina artistiko ezberdinak grabatugintzarekin batera oso era interesgarri batean, eta arte diskurtso oso garaikide bat sortuz, bai? Baina, Susana Jodraren kasuan, batez ere serigrafia eta inpresio analogiko eta digitalak dira bere prozedura kutxunenak grafika edatuaren kontzeptu hau jorratzeko. Eta batez ere baita ere, bateratzen ditu, berak aipatzen duen bezala, irudimen perspektibak eta perspektiba ekologikoak, sormen artistikoarekin. Eta adibidez, bere obretan lantzen dituen zenbait lan, dira donbauraren igarotzea, erlazioak, edo informazioaren bizualizazioa. Hemen dituzue zenbait adibidez, ehundurak eratuz, loturak askatuz, erakusketako zenbait artelan, hau egin zuen Legazpiko Juan Cruz Fernandezen Iliapaindegirako, eta hortxe, bai, prozedura ezberdinak konbinatzen ditu, hain zuzen ere, irudi interesgarriak sortzeko, grabatuaren diskurtsua abia puntu bezala izanik, hemen daukazue portalea aretorako egindako montaje bat, eta batez ere irudi hauek ekarri dizkizuet aipatzeko gauza bat, eta da, ikusiko dugu Jodraren lanean, zeinen importantea den, lanen instalaziotik sortzen den diskurtsua. Ez bakarrik artelana, baizik eta artelan hoien instalaziotik sortu daiteken esperientzia estetikoa. Eta zelan zaintzen duen, zelan erakusten diren lan horiek, bai? Eta hor, instalazioaren osagaia kontutan hartu beharko genuke oso interesgarri batean diskurtso estetikorako, bai? Adibidez, kasu honetan, aipatzen zuen erakusgai egongo diren irudi guztietan gurpilak agertzen zirela, mugimendua bera hainbat egoera ezberdinetan adierazteko simbolo gisa. Eta mugimenduaren aldaketak bildu nahi izan zituela, funtsesko mekanismoak bezala, ezinezkoak diren mugimenduak, erdoiltzea, eta azken finean erabiltzen duela hori denboraren joanak bizitzan eragiten duen aldaketari erreferentzia bat egiteko. Horregatik lan honetan hori da. Eta ikusten duzuen bezala baita ere testutxoak sartu egiten ditu. Eta mekanismoari erreferentziak egiten ditu, eta hementxe ikusten dugu baita ere prozeduren konbinaketa. Hementxe suitzar artista batekin daukan proiektua, modularrak, baina hemen berriro ikusten dugu hori da. Artelana berak artelanaren instalazio berak barkatu dakan garrantzia kasu honetan. Bai? Modularrak proiektua Bernarako urte askotariko proiektua da, bai? Azkenekoa igual laugarren pasarte batean, edo laugarren fase batean dago, hemen Bilborako egindako proiektua, eta zeinen importantea den, zelan instalatzen, zelan eraikitzen den gero diskurso espositiboa, manualak seria, eta berriro ere berdina,
Edo adibidez, hemen nora ezean lana, baina gero nola ikusten zen aretoan, bai? Ikusten duzuen, grabatu gintza teknikoak bateratu egiten ditu artelanetan eta gero instalazioak sekulako garrantzia dauka berarentzako. Edo adibidez, tolesturak eta geruzak, bai? Eta aukeratu dan azkeneko artista David Arteaga Goitia da. Honek ere, egun arte ederren fakultateko irakaslea da, arte grafikoetan doktorea da, gainera bere tesia eren izenburua la serigrafia de áridos con vehículos aglutinantes de vaso acuosa, ikertzen zuen ikertzen zituen teknika berriak eta hauxe da bere genietako bat, bai? Artelanetan prozedura berdinak ikertzeko asmoa, esperimentatzeko asmoa badaukala, bai? Arte ederren fakultatean lizentziatu egin zen, gero ere Bartzelonako arte ederren fakultatean eta Florentziako arte ederren akademian osatu zuen hezkuntza, eta gero formakuntza grafikoa osatu egin zuen Bilbo Arten, Artelekun, eta adibidez gero Fuente Todoseko grabatu tailerrean edo Casa Falconieri edo Terueleko Udal Unibertsitatean. Eta berak ere grafika edatuaren barruan kokatuko zukeen bere burua eta batez ere erliebe eta azalera materikoak bilatzen ditu bere artegintzan. Eta importantea da fijeko Open Portfolio proiektuaren zuzendaria delako. Eta, bueno, hementxe dituzue, baita ere prozedura kombinatu egiten ditu eta aipamen materikoak egiten ditu bere grabatu gintzan eta formatu handiko paperak erabiltzen ditu. Hau da baita ere Arteaga Goitiak daukan ezaugarrietako bat. Orain arte ikusi ditugun lanak ziren oso txikitxoak, baina Arteaga Goitiak eramaten du grabatua formatu handira eta horrek eramaten du baita ere grabatua bestelako esperientzia estetiko batetara, bai? Berarentzat oso importantea da, azalera ezberdinekin jokuak sortzea, eta kolore bizi eta zuzen eta iraginkorrekin egiten du lan, bai? Bere artelanak askotan espresionismo ezberdinak burura ekarri dizkigu, bai? Grabatu prozedura ezberdinak kombinatzen ditu irudi berdinean eta oso artista interesgarria. Bueno, eta sentitzen dut, akaso igual artista asko burura ekarri ditut, baina egia da pixka bat gainezkatu nahi zintuzte dela, pixka bat txunditu ere bai, pixka bat fastinatzeko euskal grabatu gintzarekin. Euskal artegintza garaikidean oso artista importante eta garrantzitsuak ditugunekin batera, grabatu gintzan ikusten duzue zelako maila altua lortuz aipatu ditugun denak eta beste hainbat. Beraz, hauek dira ondorioak. Oso garapen interesgarria izan duela grabatuak euskal artistetan, 20. mendean eta 21. mendean. Euskal artistek interes, arreta, sentiberatasun handiarekin landu dute grabatua, eta etorkizun oparoa opa diogu euskal grabatu gintzari. Ikusten duzuen bezala, grabatu gintza irakasteko, ikasteko, erakusteko sistema aberats bat daukagulako eta hemendik aurrera ere oso ahots garrantzitsuak dagoeneko sortzen ari dira eta gehiago sortuko direlaren ziurtasuna badaukat. Eta honekin bukatzen dut nire saioa. Mila esker arretagatik, mila esker gonbidapenagatik, eta, bueno, zuen galderen zain gelditzen naiz. Eskerrik asko Andere, benetan hitzaldi interesgarria, ziur esan duzu moduen ikertzeko, ez? Pista eta izen ugari atera ditugula guztiok.
Eta, bueno, uste dute ez daukagula galderarik, orduan, hortaz, gaurko gaitik hemen utziko dugu. Ez dago galderatik? Bale. Bueno, benetan grabatu gintzaz gozatzera animatzen dut jende dana, eta adibidez zuen erakusketa ikustera joateko, deno konfirmamendutik ateratzen gaituztenean, dudari gabe, eta baita ere fijo onlinera konektatzeko, bai, adibidez. Bai, oso dut abitu, apurate horren arira, eta gure urgulen magalen erakusketaren arira, urtarrilaren 12an, zuke hasieran aipatu duzun, La Tallerreko Maite Martínez de Arenaza eukingo dugu Santelmon bertan, Arratsaldeko 7etan, urtarrilaren 12an, apurbet erakusketaren arira antolatzen ari garen, jarduera hauekin jarraitzeko, ez? Grabatu tekniken inguruko hitzaldi bat izango da. Vale, primeran. Vale. Beste barik? Vale, pues mila esker, agur denoi eta beste bat arte. Hori da, agur, eskerrik asko. Agur, aio.